Eta postuz bizi ziren amodoketoko zelaixoan. Zalderarik? Bai. Zeba egiten zinen burleka. Salto posta zizirako. Tximileta zenbat urte bizirik? Asko. Tximileta zenbat egon zin? Pio. Ane, Iban, zer da denbora bidea besabila keitzeko? Pio bat. Zuri tximeleta asko gustate jartuz. Bai. Tximeleta zen dauen. Zenbat ume jaitzatzen dauen? Pio bat. Paul. Non jaitzatzen zuez umik? Lauen. Lauen? Abartu bat esaten. Bai, penietaz batzen tximeleta askun hartu nahi bai. Ane, zugango zuetin tximeletari. Ne bai, ez teubet. Bandoko zuzoi. Galdute. Ze galdute? Tximeleta.